Arratsaldeon guztioi eta mila esker gaurruna hurbildu izanagatik. Gaur Tolosako Kulturetxean bildu gaitu Idatzar Fundazioak, Estatu eta Nazioa beti batez doazen prozesuak deituriko mai ingurura. Gaurko gaian kokatu horretik Idatzar Fundazioaren nondik norakoak labur azaltzea egokitu zain niri. Jakingo duzuen moduan, Idatzar sortuk abiatutako fundazio bada, sorreratik ikuspegi estrategikoa lantzeko tresna bat, Euskal Herriko eragile eta pertsonekin elkarlanean aritzeko sortua. Ideien leian ariko den tresna berri bada, iraultza demokratikoa, Euskal Estatuaren eraikuntza, eraldaketa sozial sakona, Euskal Bidea oinarri izango dituena. Horretarako, ezinbestekoa da hausnarketa eta jakintza kolektiboa biderkatzea. Nekez aldatuko baitugu mundua eta Euskal Herria sakonki ezagutzen ez badugu. Eta bide horretatik antolatu du Idatzar Fundazioak neguko unibertsitatea. Iragana eta oraina ezagutuz, geroari begira lan egiteko. Hiru solasaldi ziklo antolatu ditu Idatzarrek, oroar galdera bati erantzuteko. Euskal Herriak zer? Lehenengo zikloan Espainiar Estatuaren krisia hartu zuen izpide, bigarrengoan ezkerra eta mugimendu askatzaileen azterketa, eta hirugarrengoaren barruan gauden mai inguru hontan, Tolosako mai inguruan, Euskal Bidea izango dugu izpide, Estatua eta Nazioa beti batez doazen prozesuak izeneko mai inguru hontan. Horretarako, hiru gonbidatu ditugu gaurkoan, Unai Apaolaza, Onintza Odriozola eta Julen Zabalo, mila esker eta ongi etorri hiruoi. Banan-banan aurkezte aldera, Unai Apaolaza filosofian lizentziatua, unenetan irakasle lanetan diarduena, Lapiko kritikoa kolektiboaren sortzailetako bat, hegemonia politikoaren eraikuntza prozesuetan aditua berau. Gaurkoan nazioa gaindituz Euskal Estatura abertzaletasunetik independentismora gaia izango dizpide. Gero Onintza Odriozolak hitz egingo du, historialaria eta EHUko irakaslea, une honetan doktoreko tesia egiten, emanen lehen urtetako nazio diskurso eta nazio mugimenduaren inguruan, eta gaurkoan Euskal Estatua, Euskararen Estatua, Estatua eta Euskal Zaletasuna aurrez aurre jarriko dizkigu. Eta azkenik Julen Zabalo, EHUko irakaslea, estatu gintzaz, naziotasuna zein mugimendu zibilez hainbat lan idatzitakoa, besteak beste, eta gaurkoan, estatu bat, zenbat nazio, naziotasuna eta herritartasuna izango ditu izpide. Hortaz, zuena da hitza. Bueno, kaixo, arratsaldeon, eta bastante eskarrik asko, hortzagatik. Nei tokatu zait, lehenengo hitzalditxo ematea, saiatuko nahi zamagoz minututan, sartzen, eta zeak, barkatu? Lorek esan bezala, nazio gaindituz Euskal Estatura edo nazio abertzaletasunetik independentismora edo horrelako zerbaiten inguruan arituko naiz, ezta? Eta hasi aurretik galdera bat luzatuko dizuet, eta bueno, galdera izango litzateke, ia zuek ikusten duzuen 180ko independentismorik sortu daiteken. Segurazki zuek galdera horri emango diozun erantzuna izango da ezezkoa, ezta? Eta arrazoi duzu zuekin dago. Gaur nire ustez gaur egun ditugun erramintekin eta larabesekin 180ko independentismo aktibo bat ezin da sortu, bai? Beraz, eta hitzaldi honetan planteatuko duan bezala, larabes berrien beharra daukagu zertarako pues, gaur utopikoa dirudien hori errealitate bihurtzeko. 180ko independentismo aktibo bat. Zerumuga modua jartzen dut, baina bueno, nik uste dut posible izan daitekeela segun ze egoeratan, ezta? Eta hortarako ingo dut hitzaldia 15 minutan ez da eskolako ematen, baina bi zatitan edo banatuko dut. Lehenengo zatian deseraikitze bat egingo dut, hau da, deseraikitze simple bat, ze demora askorik ez daukat, subjektu independentista gituratzeko izan dugun modua pixka bat kritikatu edo erlatibizatu, ze deseraikitze bat hori da, erlatibizatu egingo dut, eta jarraian saiatuko naiz hor deseraikitze hortatik gelditu dian aterailu batzuk erabiliaz, horrek ez du esan nahi, deseraikitzak ez du esan nahi, deseraikitzen desun hori aparte usten desunik, baina deseraikitze hortan gelditu zezkin aterailu batzukin saiatuko nahi, ze 180ko independentismo aktiboa sortu dezaken erramienta batzun inguruko gogoeta egiten, edo zertzela batzuk botatzen, bai? Beraz,
sujeto independentista egituratzeko garaian, hemen Euskal Herrian, beste leku askotan bezala, erabili dugun lanabesa izan da nazionalismoa, ez? Hemen Euskal Nazionalismoa da bertzaletasuna, bai? Eta gai hauetaz aritzerakoan lehenengo egiten den galdera da, zer da lehenengo nazioa, edo nazionalismoa, edo diskurso nazionalista, ez da? Ez da sakonduko galdera honetan, galdera honen erantzuna da lehenengo nazionalismoa da, eta nazionalismoa sortuko du nazioa. Ez dut, hori erabat onartuta dagoen zerbait da, badago jendea onartzen ez duena, baina, bueno, ez dut, erai sartuko. Eta beraz, urrengo galdera eta zergatik, nola da posible lehenago nazionalismo izatea, eta nazionalismoak nazioa sortzea. Zer da, abertzaleak, gure kasuan abertzaleak, aspertu egiten dira eta nazioen inguruko divagazioak egiten pasatzen dute demora. Ez, horren arrazoia da, azken finean, estrategia politiko bat dalako. Sujetu politiko bat, indartu, egituratu nahian dabiltza, ez? Hori da, nazionalismoak egiten duena. Eta, horren arrazoia da, irautza frantziarra mugarri izan zen gauza askotarako, eta erdi arautik zetozen aginte sistemak aldatzeagatik ere mugarri izan zen, ez da? Erdi arautikan soberania erregeak edo izango zuen, eta alako batean, irautza frantzesa eta gero esaten da soberania herriak daukala, eta gainera herri hori identifikatzen da nazioarekin. Orduan, hasten dira nazioaren inguruko errelatoak. Subiranoa den sujetu berri hortako errelatoak. Zertarako, eraginkortasunean irabazteko. Zer sujetu horiek izango lirateke estatua dagoen lekuan, estatua legitimatzen duen sujetua, eta estaturik ez dago lekuan, estatuaren alde, estatua lortzeko borrokatzen duen edo egiten duen sujetua. Beraz, estrategia politiko bat da. Nazionalismoa da estrategia politiko bat, eta bere erramienta da nazioa. Nazioa egiten du marraztu, zertarako, gure kasuan, Euskarriko kasuan, sujetu independentista egituratzeko. Beraz, abertzaletasunak izan du, bere rekorri da, estrategia horrekin, ez dut, hiru puntu aipatuko ditu, baina pentsatzen dut gero Julenek eta Onintzak sakonduko dutela hortan, abertzaletasuna jaiozanean arrazarekin, definituzu, sujetu hori, nazioa. Beranduago, beste mugarri bat, nire ustez, eta kirurgerra markan egintzuna izan zen, marxismoarekin elkartuz langile klasea, sujetu askatzailea, nazioa, berdin duzituen hola baite, hor, ez dauka denbora matizetan sartzeko, hasik ez nahi sartuko, ez? Hizkuntza ere, irurgaierna markadan lehenengo lerroan jarri zen, borondateare bai, eta gero, gaur egungo egoera, zein izango litzateke, batez ere, nazionalismoak sujetu independista egituratzeko ari gera hitz egiten, gogoratu, sujetu independista egituratzeko garaian, borondatea da, nagusiki, eta gero, badaude, nik esperpentoak deituko dieten gauza formulazio batzuk, eta esperpentoak zer dira, eta krisi garaietan sortzen dira batez ere, esperpentoak dira, momentu honetan, estrategia nazionalista muturre daño eramaten dutenak, zergatik, dira esperpentoak, ezerrez artikulatzeko gai ez direlako, zoren pixka bat azalduko dut, gehiago puntu hori, ezta. Beraz, eta desera ikitzearekin bukatzeko, nire ustez, independentismoak, erabiltzen duen, Euskal Independentismoak, esan bezala, nazionalismoa erabiltzen du, nazionalismoa nire ustez, 21. mendeko erramienta bada. Eta guesatea, askotan entzun diogu, unionismoari hori olako gauzak esaten. Ba, bueno, nik uste dut, arrazoi puntu bat, eduki, badaukala zergatik. 19. mendean sortu zalako, estrategia moduan, 19. mendeko jendarteak gaur egunak, baina askoz ere homogeneoagoak ziren, hau da, esan nahi dut, izkuntza, lurralde konkretu batean izkuntza bakarra egoten zen normalean, ez beti noski, kultura ere normalean, pues bueno, bastante homogeneoa zen, eta izkuntza ere bai, ez da? Ena parkatu dizkuntza nazio sentimentua, ere bai, naziotasuna ez. Gaur egun Euskarrera begiratzen baldin badugu, hizkuntza bat baino gehiago ditugu, kulturak ere bat baino gehiago ditugu, eta nazio sentimentuak bat baino gehiago ditugu. Beraz, nazionalismoak, eta gogoratu, aurrera bota deten galdera, nazionalismoak momentu honetan ezin dezake, ez du balio 1980ko independentismoak sortzeko, bai? Beraz, krisi egoran dago nire ustez, bai? Eta krisi egoera ez da txarra, beraz, krisi egoerak esan nahi du, bueno, ohartu zerala, erabiltzen dituzun lanabes, erramienta horiek behar bada aldatu behar dirala, edo zorroztu behar dirala,
Baina krisiegoerak bi irtera ditu. Krisiegoeratik atera zaitezke indartuta, erramienta berriak aurkitu dituzulako, edo ahulduta. Erramienta berririk aurkitu ez duzunez, erramienta zarrekin muturreraino joaten zarelako, erramienta zarroiekin, ezta? Beraz, desera ikitzea bukatu dut, eta nire ikitzarekin hasiko dut, ez dakit denbora zenuan lehikoan, baina, bueno. Eta beraz, nik uste dut, independentismoak erabiltzen duen erramientak, hau da, nazionalismoak, abertzaletasunak, erlatibizazio bat behar duela, bai? Zemen importantea da, helburuak eta bitartekoen arteko bereizketa garbi izatea. Eta nik esan dudana jarraituz, nazionalismoa bitartekoa da. Bitartekoa zertarako, sujeto independista bat, sujeto independista indartsu bat egituratzeko, hau da, estatu bat lortzeko hemen Euskal Herrian, ezta? Bitartekoa da. Baina, ze gertatu da, eta askotan denok entzun izan dugu, erramienta bat, lanabes bat, denbora luzez erabiltzen baldin bada, bitarteko izatetik helburu izatera pasatzen da, bai? Eta askotan entzuko zenun, zertarako independentzia? Pues independentzia behar dugu Euskal Nazioa babesteko, bai? Erramienta zana helburu bilakatu dugu. Eta horrek, eta orduan, horrek ze pasatzen da, erramienta hori absolutu izatu egiten dela. Hau da, sujeto independentistara iristeko bide bakarra onartzen dela. Hau da, nazionalismoa, bai? Beraz, nik uste dut, eta hori nik independentismoaren giro kopernikarra deitzen diot, independentismoak biraketa kopernikar bat egin behar duela. Hau da, eta horrek albidetuko diola erlatibizatzea. Biraketa kopernikarra, bakizu ez nahiz hasiko koperniko zer egin zuen, azerretzuen egin, teoria geozentrikotik, teoria heliozentrikora pasatu zen, eta horrek zer albidetu zuen, 180 gradutako perspektiba aldaketa horrek albidetu zuen, ordurarte bide itxiak ziranak, zientziaren zako ari nahiz, noski, alako batean izugarrizko zelaia bilakatzea, izugarrizko potentzialtasuna eman zion. 180 gradutako perspektiba aldaketa horrek. Ba, independentismoan, antzeko zerbait egin beharko genduke, argi eduki, nazioa ez dela, independentzia ez dela nazioa babesteko tresna bat, baizik eta nazioa dela independentzia lortzeko tresna bat. Eta esaten dutenean, erlatibizatzen ari gara, tresna bat, horrez nahi du, tresna den einean, beste tresna batzuk ere egon daitezkela. Eta tresna horrek ez badu funtzionatzen, beste tresna batzuk ere bilatu beharko ditugula, bai? Eta, beraz, giro kopernikar horrek balio digu, erabiltzen ditugun erramientak erlatibizatzeko, bai? Aurreneko urratsa, importantea, erlatibizatu gabe, absolutu izatu egiten da, eta beraz, ezin da beste biderik aukeratu, bai? Eta orain urrengo galdera da, eta zer erramientara beharko ditugu, ez? Nik ere ez daukat, horre erantzun magikorik, baina, bueno, nire usteak eta nire zertzeladak, eta nire nolabaiteko bidean arrasto txo batzuk botako ditut, bai? Hor, sujetu politikoak egituratzeko, eta gure kasuan sujetu independentista egituratzeko, bi logika daude, bat, esentzien logika, esentzien logika, eta esentzien logikak, gutxo gara bera, nazionalismoak esentzien logika erabiltzen du, bai? Eta gainera ezin du hortik analde egin, bai? Hor, badago nazioaren borondatearekin definitzen da nazioak, hori ere esentzialista da. Horren ez dauka denbora hori den esplikatzeko, baina hori ere esentzialista da. Ez da txarra, esentzialismo ez da txarra bai ez, eh? Ez da, egite, funtzionatu lezake, hor badago Spivak autore bat, eta esentzialismo estrategikoa zitze egiten du. Baina esentzialismoa noiz da ona, zure helburu politikoa lortzeko bideak irikitzen dizkizunean. Esentzialismoak askotan zer dauka, nahiz eta bideak itxi, egiaren izenean ez dizu usten biderik irikitzen. Gaira, esentzien logika dago, nazionalismoak hori erabiltzen du, eta badago beste logika bat, hegemoniaren logika askotan entzuten arituko gara, azken aldi honetan, azken bi urteuetan oso modan jarri den hitza, askotan ondo egi, duen potentzial guzia alde batera utzi zulertzen dena, ez? Hegemoniaren logika. Hegemoniaren logika zer egiten du? Sujetoren logikak egiten du, sujetu politiko hori lehenagotik definitzen du. Baldintzak hartzen dutu sujetu politiko batekoa izateko. Hori egiten du esentzien logikak. Beraz, aurretikan mugatzen ari zera, eukidezaken sujetu politiko horrek eukidezaken potentzialtasun guzia. Zabaltzeko eukidezaken potentzialtasun guzia. Hegemoniaren logikak zer egiten du? Ez du horre baldintzari jartzen, bai? Beraz, zen izango litzateke independentista, independentziaren alde dagoen edonor, bai? Horrek, nabardura txikia dibideen harren izugarrizko potentzialtasuna dauka. Zergatik,
Ba, guk jendartea klasifikatzeko, jendartea politikoki ari naiz, denbora guztien, ez naiz ari futbolaz edo ez dakit zertaz. Jendartea klasifikatzeko ditugun eskema eta definizio guztiak erditik txikitzen ditu, bai? Ez du, adibidez, guk politikoki ditugun bai euskaldunak, edo abertzaleak eta espainolak, ezkertiarrak eta eskuindarrak erditik txikitzen ditu. Zergatik, ez du lako aurre baldintzarik jartzen. Beraz, sujetua unditzeko izugarrizko gaitasuna emateaz gain, arerio politikoari izugarri mozten dio mugitzeko gaitasuna, ezta? Eta hegemoniarekin jarraituz, azpimarratu beharko dugu nola lortu, ezta? Gauza esatea bai, hegemonia logika oso ona da, ze hautatu egiten du, bale, eta nola lortuko dugu hori egitea. Egia esan, zaila da, estatu bat izango bagendu, estatu batek dituen erramienta guzti horiek izango bagenitu, hegemonia lortzea asko zerrexago izango litzateke, azalduko dut, motzean zerren hegemonia. Komunikabideak izango bagenitu, hegemonia hori lortzea, oda, normaltasun bat lortzea, asko zerrexago izango genuke. Baina zoritxarrez, independentismoak ez ditu, bai? Baina horrez esan nahi du, hegemonia lortu ezin dezakegunik, ez, inundik inora. Hegemonia zer da, esan dut, ez? Eta ez daukagu denborarik hori esplikatzeko, hor universala eta partikular arteko teorizazio bat egin behar da, ez daukagu denborarik hortarako. Badaude, jendartean, balore batzuk, kontzeptu batzuk, jendarteko gehiengo oso-oso zabal batek positibotzat, ontzat ematen dituenak, ez da? Eta ez demokrazia izan daiteke bat, baina beste dozen izan daiteke, baldintza ez da demokrazia izatea edo beste izatea, baizik eta jendartearen gehiengoak ontzat eta positibotzat ematea. Demokrazian ikustut badala bat, ba izan daiteke beste dozein, ez da. Eta, orduan zein izango ditzateke, zure helburu politikoak demokraziarekin identifikatzea lortzen baldin badituzu, edo universal horrekin, edo signifikante bazio, edo orain asko entzuten den beste kontzeptu horrekin, batzea lortzen baldin badezu, edo, hau da, demokrazia eta independentzia berdintzea lortzen baldin badezu, ba, independentzia aldeko sujetua ikaragarri, azteko, gaitasuna dago, ezta? Ez dut esplikatuko hegemoniaren kontu hau, baina urrengo galdera eta oso motzean esangoetana, bueno, esplikatuko etara da, bale, hegemonia hau da, hegemonia horrela, hegemonia hau esan nahi du, ba, nola lortu, ezta? Ez daukagu esan dut, ez daukagu laiz komunikabiderik, estadurik ere ez daukagu, klaro, independentista gara, nola lortu? Nik uste dut konfrontazioa hor, konfrontazioa da motorra, bai? Konfrontazioak lortzen du polarizazioa, konfrontazioa lortzen du polarizazioaren bitarte sujetua handitzea eta aktibatzea, bai? Noski, gu batoz konfrontazio armatu batetik, horrek azkeneko urteetan, baina igual hamarkadatan ere, kostu bat izan zuen, gure sujetu politikoa murriztu egiten zuen, bai? Beraz, konfrontazio guretzako baditu konnotazio estrategikoki negatibo batzuk, baina, konfrontazioa, estatuskua dago zen egoera aldatu nahi duen erozen sujetok konfrontazioa behar du. Konfrontazio hori gabe estatuskuak aurrera jarraitzen du, normalitateak aurrera jarraitzen du. Baina jakin behar da konfrontazioa nun eta noiz jarri, ezta? Eta batez ere konfrontazioa, eta nun horri erantzun motz bat emateko konfrontazioa universalen esparru hortan zera jarri beharko gandu. Bai? Listo, horrekin jara. Bueno, banik pixkat nire bidea beste bat izango da, gira esan. Ni saiatuko naiz, bueno, azteko. Proposatu ziatenean hemen parte hartzeko, ez dakit berritxarrak gustatzen zaizuen, baina, bueno, justo berritxarraken azken diskoko abesti bat entzun nuen kotxean, eta karri nahi nuen buruatu zitzen ekartza ideia hori honaz. Berritxarraken aditu bihurtuak abestiak esaten du ez da biderik norberak ireki behar dituelako, ez? Eta esan nuen, jo, ba, justo ia esan, ba, Euskal Bidea zitze egin behar dugun honetan, bide hori egiteko degula esateko eta bide hori gaur hartzen ditugun erabakien araberako izango dela esateko, ba, ekarri nahi nuen ona, ez?
Eta horrelako irudi batekin edo, ez, representatzen nuen buruan, ez? Ba, lan gaireki dugu eta bueno, ba, euskal estatu horren bidea hor daukagu egiteko, baino erabaki behar dugu nola eta ze estrategia erabili eta bueno, ba, bide hori egiteko daukagu, ez? Hortarako ia da Iratzar Fundazioak, ba bueno, Iparrorratzaren irudia gustatu zitzaidan baita ere, ez? Bide horretan nolabait esaten zuten aurkezpenean, ez? Ba bueno, ba krisi sozial, politiko global batean gaude, eredu edo ziklo batean amaiera edo aurre ikusten da eta bueno, ba berri batzuk behar ditugu, ez? Eta horta noski Euskal Herrian ere, ba komeni da, ba bueno, ba oroitzapen historikoa ekarri eta estrategia politikoak hausnartu eta bar. Orduan ere helburua gaur izango da. Bueno, honek ere egin du pixka bat, ez? Kontzeptuak pixka bat argitu, hemen erabiliko dituan teoria edo teoria ditu diot, kontzeptu batzuk argitu labur-labur, ze denbora ez daukagu. Gero egingo dut, historia errepasotxo bat ikusteko euskal abertzaltasunan ze nazio ikuspegi izan diren nagusi, eta horrela gero ba, gogoetarako puntu batzuk hemen agertu. Uste gauza asko ekarri duela gehiegi. Horu, nahiko azkar jungo naiz, baina bueno, gero bukaeran ba, eukiko gaukera ez, pixkat galderak bat imaitu zu edo zerbaiten inguruan zehazteko gauzak. Bale, bueno, ba, estatua eta nazioa beti bat ez doazen prozesuak, hori zen izenburu, orduan. Egia da, unaik ere esan du, ba, nazioa, nazionalismoa, nazio estatua, egia da dagola autore bezain bat definizio, eta segun ze definizio hartzen duzun, ba, alako azterketa egiten duzu ere fenomeno sozial horrena ez. Orduan nik ekarri da David Levinsonen definizioa gustatzen zaidalako eta justa pixkat nahiren beste bidean. Gustatzen zaidalako zeren abiatzen da etnietatik, ez? Eta esaten du, bueno, oroar, beti daude salbuespenak, prozesuak izan dira etnia batzuk zeuden eta etnia hoiek zuten, bueno, hizkuntza, kultura, religio, historia, arraza, lurralde, edo horietako batzuen kombinazioa, eta hoien gainean identitate eta elkartasun sentimendu bat joaten da indartzen salbuespenak eta graduazio maila desberdinekin. Zer da nazioa bereizten duena etniatik? Ba, kontzientzia politiko bat daukala nazioak, ez? Orduan nazioa deitzen dio etniari, baino etnia politizatu bat. Programa politiko bat daukanaia, ba bere identitatea garatzeko edo. Hor, Mulinesek ere bide hortan jarraitzen du eta esaten du etnia kulturala izango litzateke eta nazioa da politikoa baino oinarri kultural batzuekin. Orduan eite dute pixka dikotomia politiko eta kultural hori hautsi nahi dute, ez? Jarraipen badagoela esano. Nazio estatua edo estatu nazionala, ze hor ere terminologian gauza, segun ze termino erabiltzen dezun ere, esan nahi edo interes batzuk dauzkazu batzean, ez? Nazio estatua edo estatu nazionala ekarri dut Anthony Smith eta Max Weberren definiziotetik ekarri ditut. Nazio estatuak normalean ukitzen duia lurralde esparru fisiko bat, ez? Ja mugatua eta ezaguna, nazioak ere uki izan du, okupatu izan du mendez mende, baina nazio estatuan ja lurralde hori fisikoa eta mugatua da. Normala kultura identitate hegemoniko bat izaten du, izan ditzake nazio asko eta etnia asko barruan, baina hegemonizatzen normalean kultura identitate bat. Hitz egiten dugu estatuaz, ba, entitate juridikoa, administratiboa, konstituzio bat normalean, lege batzuk, erakunde jarduera bat, instituzio sare bat, eta gero Weberrek esan zuen edo ekarpen hori, ez? Ba, biolentzia legitimoaren monopolioa duena. Alegia estatuak, baditu bitartekoak eta mekanismoak bere biolentzia legitimatzeko eta nazionalismo ez estatalek, ez? Ordan pixkator diferentzia. Orduan, estatu eta nazioa noski bat bi gauza ezberdin dira, ez? Eta mapa hau ikusi besterik ez dago. Hau da, mapa hau da, 1978an argitaratu zuen estrakak, eta ikusten dira hizkuntzak, ez, Europan. Eta konparatzen baldin badugu, Europako ba, nazio estatuen mapa batekin, ba, argi dago, hizkuntza komunitate guztiak ere ez dira nazioak noski, baina ikusten dena da, nabardura askoz gehiago dagoela hizkuntzen eta etnien mapa batean eta gero nazio estatuek ba hori nabardura guztiek desagertarazten dituztela. Beste datu batzuk. Bueno, ba UNESCO 2003an esaten zuen 6.000 hizkuntza komunitate munduan eta horietatik erdiak 10.000 hiztun baino gehiagokoak, osea que beste erdiak 10.000 hiztun baino gutxiagokoak, oso txikiak, baino denera 6.000 hizkuntza komunitate, batzuk incluso 7.000 hitz egiten dute. 200 nazio estatu. Orduan, hizkuntza komunitate guztiak ez dira nazioak, baina ikusi ze desoreka gertatzen den, ezta? Smithen datu batzuk. Nazio estatua, ulertzen baldin badugu,
estatuaren lurra eta nazioaren muga bat egiten dutela, osea, mono nazionala, edo ez, nazio bakarreko estatua, esaten du 10%-a edo da hori. 20 estatu edo 200 nazio estatu baldin bauzkagu, ba 10%-a izango litzateke nazio bakarreko eta ipatzen ditu Portugal, Grezia, Polonia eta Somalia, adibidez. Gero, hoiei gehitzen die, nazio homogeneotasuna handia daukatenak, gizarte sektore txiki batzuk badaude, baina nazio homogeneotasuna handia. Eta horre aipatzen ditu, Holanda, Danimarka eta Alemania. Eta gero, egongo litzateke, igual, etnia eta nazio txikiak dituzten estatu nazioak, baina batasuna oraindik zalantza jartzen ez dutenak, Eskandinaviako estatuak, Suedia, Norvegia eta Finlandia. Eta ikusten badezute, 1975ean, tensioa dago, ez? Barruko nazioen eta nazio estatuaren artean. 125 aipatzen du, dagoela nola baiteko negoziatu behar bat, eta aipatzen du Bretaina Handia, Frantzia, Kanada, Errumania eta Bulgaria, eta gainontzeko guztiok egongo ginateke ba, zatiketa eta gatazka larrieta. Bai? Orduan, ondorioa da, nazio gutxik dute nazio estatua, eta nazio estatu gehienak nazio eta etnia anitzekoak dira. Hala hemen egin nahi nuen, zea bat, ez, azpimarratu nahi nuen elementu bat. Estatu eta nazioa bi prozesu ezberdin dira, edo beti ez duaz batera, noski. Nazio guztiek ez dugu estatu nazioa lortu. Baina, estatu guztiek dute nazio hegemoniko bat normalean, salbuespenak salbuespen. Osak hori egin nahi nuen puntualizazioa. Bueno, aurrera, azken kontzeptua, nazionalismoarena. Ni nazionalismoa definitzen dut, Smithen bidean, ez hainbeste estrategia edo doktrina politiko bat bezala, baizik eta mugimendu ideologiko bat bezala. Eta mugimendu ideologiko horrek noski gero diskurso politiko bat zehazten du, diskurso politiko horrekin nazioaren ezaugarriak da zehazten ditu, eta simbolismo bat erabiltzen du. Eta bere helburuak izango lirateke Smithen arabera. Nazio autonomia, izan autonomia maila bat, edo independentziar arteko graduazioan, nazio batasun bat, gehiago gutxiago, nazio identitate bat. Hori sustatzea, edo hori bilatzea, edo hori mantentzea, zezuk estatu aldin badezu ere nazionalismoa erabiltzen dezu egunerokotasunean, naiz mekanismo implizituak erabili. Bereek esaten dute kanpeonez, eta ez dute esaten gu nazionalista gera, ez? Eta guk esaten dugu nazionalista gera, orduan guk erabili behar ditugu mekanismo esplizituak, eta bereek erabiltzen dituzte eguneroko ba, mas mediak, eta kirola, eta diskurso politikoak, eta guzti hori, ez? Orduan, aurrera, oain ningoet, orduan, azkar-azkar, Euskal Abertzaletasunan egon den nazio ikuspegi desberdinak, lehen abertzaletasuna, unaik esan du, Sabino Aranak formulatu zuen politikoki 19. mendearen amaieran, 19. mendearen amaieran industrializazio prozesua eta nekazal mundutik irira imigrazioa, eta bueno, hor pixkat ba, balioen eta nekazal munduaren gainbera, eta hor gertatzen da pixkat nazionalismo konservadore xamarrak sortzen direla, ezta? Euskal Herrian noski horri gehitu, ba, gerra karlistak eta ba, foru sistemaren galera eta orduan euskera ere immigrazio Espainiatik immigrazio dator lanera eta orduan ba, euskeraren galera, ez? Orduan, apalategiren metafora erabiliz edo irudia piramidearena, Sabino Aranak nazio diskursoa formulatu zuen, ez? Eta Euskal arraza, bueno, moitu izkita uzak, bueno, Euskal arraza dengo litzateke piramidoren oinarrien. Sabinoren formulazioan, sujetu nazionala da, Euskal arraza, eta beriztu behar da, Espainiaren gandik, eta Espainiar arrazaren gandik. Eta orduan, sortzen da, mugimendu guzti bat, ikusiko ez zute, bere diskursoaren ondoren eta bera hil ondoren ere, sortzen du alderdi politiko bat, prentsa bertzalea, batzokiak, simboloak, emakume taldeak, sindikatuak, mendi eta kultura taldeak, azken batean dira, bi komunitate desberdin horiek, bi arraza horiek, desberdin mantentzeko. Helburua, jangoikoaren gana iristea eta euskal nazioa salbatzea. Erlijioa, hor txezagoen. Bueno, hau ez da prozesu lineal bat, baina bueno, 50-60 markadara saldo egingo dut, eta hemen nolabait, testu ingurua munduan zein da, bueno, bigarren mundu gerra bukatu berri, bueno, ez dauka emorarik. Bi blokeetan mundua zatituta, eta hor badaude nazio mugimendu batzuk sozialistak eta nazionalak arrakasta lortzen dutenak, eta orduan Kuba eta bar ditugu guk hemen ere, eredu ez. Euskal Herrian gaina frankismo garaia, abertzaletasuna eta euskaltzaletasuna eremu pribatuan, errepresioaren eta beldurren ondorioz, industrializazioaren uin berri bat, immigrazioa handiagoa, euskararen galerak aurrera jarraitzen du, eta gainera ba, gazteentzat EAJ edo PNV ba, pasibo edo jarrera pasiboan dago, eta orduan sortzen da etaren abertzaletasuna, ekin eta gero eta ez.
Ekinetak euskal etnia hizkuntza jartzen du oinarrian, euskal arrazarenak ja ez du funtzionatzen, orduan esaten du euskalduna zer da, euskal nazioa zer da, euskalduna etnia horretatik datorna, Krutwigen ekarpena beste. Eta gero marxismoan eraginez, ba, langile euskal, langile herria ere jartzen da sujetu horren oinarrian, eta iraultza sozialista izango litzateke, Kuba eta Algeria eta besteak eredu, ba, iraultza sozialista izango litzateke. Hor, nazio diskursoa begira zenbat elementu aztertzen dituenetak, nazio askapen, askapen soziala eta borroka armatua izango lirateke muina, eta horrek ematen dio abertzaletasun iraultzaren kontzeptua. Alegia, abertzaletasun bat, iraultzaia izan behar dena, euskaltzaletasuna bultzatuko duena, eta hor integratzen ditugu nazio askapena, askapen soziala, eta hortarako bide, bitartekorik egokienak. Eta gero hitz, bueno, akonfesionaltasuna, genero diskursoa ere hasten da aldatzen, ipar euskalaren kontzientzia eta bar. Eta hor sortzen da enam deitu izan duguna, ezta? Hizkuntzaren euskararen aldeko mugimendua, langile frontea, ekintza dara eta beste gizarte mobilizazio batzuen hasiera jarri dut. Feminismo, ekologismo eta hoiek 70etan lertuko dira, baino hor daude hasita. Aurrera. Ordun, 80garren hamarkadan sortzen dira kontrasamak. Eta orrun kontrasan hoiek ekarritko ditutona orain. Gero gogoeta punturako balio didatelako. Bale, 80garren hamarkadan ze gertatzen da? Bueno, ba, 80garren hamarkadan gertatzen dena da erakundetze prozesu bat dago Euskal Herrian, eta orduan hor nolabait administrazio eta alderdi politikoak sortuz da zen enean, ordura arte gizarte mugimenduaren esku zegoen euskararen aldeko dinamika, ba, instituzioetara ere pasatzen dela, hor sortzen dira kontraesanak, estrategia desberdinak, ba, adibidez AEKa eta beren artean, eta bar, eta faktore desberdinen gatik, euskararen aldeko mugimendua ahuldu egiten da. Orduan, ez euskararen aldeko mugimendua bakarrik, baizik eta abertzaletasunak ezin duenez edo ez duenez lortzen ez instituzioetan eta ez gizarte mugimenduan euskararen egoera hobetzea, hasten da pixka ere diskursoa nabardurez betetzen eta pragmatikoagoa izaten. Eta orduan agertzen da abertzaletasun edo euskaltzale batzuk agertzen dira edo sektore euskaltzaleenak hasten dira aldarrikapen batzuk egiten. Irakurriko izuet bakarrik, zeren ez daukagu denboratik, Paulo Iztuetak adibidez esaten du, mugimendu abertzalea eta euskaltzalea berriro batu beharra, zeren etak lortzen du hori, ez? Frankismoaren garaian, mugimendu abertzalea eta euskaltzalea batzea eta bide berean joatea, eta Iztuetak esaten du adibidez. Euskal Estatua, txon hemen daukat, euskaltzaleok eta abertzaleok, badin eta euskal kausa, eta honen barruan euskalena aurrera atera nahi badugu, batera jokatzera kondenatuta gaude. Azpiraturi gauzkaten, bi estatuek, etiriritik. Orduan, eskatzen dute hori, etak lortu zuen hori berriro 80garren hamarkadan pixka ahultzen ari dena indartzea. Instituzioetan noski, ba, ezker abertzaleko zeba neukan hemen, aipu bat, ba, PNV-ren politika, hizkuntza politikak eta kritikatzen ditu ez duelako lortzen euskararen erabilera soziala honditza, osak instituzioi ere kritika egiten zaie. Eta gero, lotzen da, balizko euskal estatu hori, independentzia hori, hizkuntzarekin joan behar dela. Eta baita ere, EH-ren aipu bat neukan, hizkuntza batek lurralde bat behar duela, eta bak, ez da, euskal herrian euskaraz, hizkuntza eta lurraldea bat. Orduan, 80garren hamarkadan hasten da pitzatzen etaren diskurso hura, eta iritsi gira gaur egunera eta sorturen ponentzia aztertzen baldin badugu, daukago oinarrian euskal langile herria, subjeto bezala, eta helburuan euskal estatu sozialista. Ez? Hor, euskal langile herria, implizituki izan dezakegu euskal hori, euskaltzale izan daitekela, euskaldun izan daitekela, euskalduntasuna barne hartzen duena, baina ez du hainbeste etak egiten zuen edo ematen zion garrantzia pixkat igual ahultzen da teorikoki. Bale? Orduan, sorturen ponentziako nazio diskursoa ikusten baldin badugu, ez dira gauzak hainbeste aldatzen, teorian ez, independentzia, sozialismoa, euskerari buruz esaten dituenak dira, ba, marka batzuk aurrera goa esaten ziren gauza berdinak, ez? Euskara da nortasun ikur nagusia, biktima gara, esaten du gainera, estatua hizkuntzaren biziraupenerako ezinbesteko tresna, osak elotzen du estatua eta hizkuntza, euskarari gara euskal herririk ez, orduan teorikoki mantentzen dugu, ez da? Euskararen funtsi hori. Baina, nola gero, arazo dauzkagun euskararen egoera hobetzeko eta bar, ba gero, jarreretan edo praxian, inkluso praxiaz da bakarrik politikoen jardun hori, baizik eta guk herrian ze hizkuntzan hitz egiten dugun, ez? Osa, bertzal bezala ere, praxi hori nolakoa den kalean ere. Bale, orduan, iritsi gera, eta ja guk iritsenez, estatu, eraikuntzaren bidea definitzera. Alegia, nazio eraikuntza edo nazio diskursoan gauzak nahiko argi daude, gero arazo daukagu praktikan hori koherente izateko,
Eta orduan orain estatu edo euskalbidearen proposamena dator. Bueno, euskalbidearen proposamena aztertzen baldin badugu oinarrian dago euskal herritarrak. Eta hemen ja euskal herritarra zer da? Hemengoa, ez? Osea, hemengotasunak markatzen duen subjektua ja ez da euskaldun izan behar, ez? Euskalduntasuna kendu dugu hortik, ez? Eraginkortasunaren izenean, ez? Neurri batean orduan. Euskal hori da hemengoa izatea eta helburua da euskal estatu. Vale, orduan gogoetarako puntuak ekarritu denak izango lirateke. Pixka bat dira, 80. Hamarkadan euskaltzaleek pixka bat euskararen euskaratzetik eta botatzen zituzten horiek. Bat, zer ulertzen dugu euskal estatu baten eta euskalduntasunen arteko harremana? Ze izan beharko litzateke hori? Ze lotura egon beharko litzateke euskal estatu horren eta euskalduntasunaren artean, ez? Zeren lehen esaten genuen, euskara bizirautean nahi badugu euskal estatu behar dugu. Eta orain, euskal estatua formulatzen dugu eta igual euskalduntasunari ez dugu ematen garrantzi handiegirik, ez? Edo ez dugu aipatzen, edo ez dugu nahi eta esplizituki jartzen. Esaten du, euskal bideak esaten du, naziotasun desberdinak barne hartu behar ditugula. Adibidez esaten du, oinarrizko eskubideak, zibilak, politikoak, soziala, kulturalak, ukatuta dauzkagu orain, eta orduan euskal estatua behar dugu. Baina euskal estatua lortzen baldin badugu, eta hemen funtzionamendua berdina baldin bada, esan nahi dut, naziotasun espainolaren araberako hegoaldean, eta frantsesa iparaldean, noren eskubideak jarraituko dute ukatuta, ez? Esan ez dakit esplikatzen nahi zen. Oinarrizko eskubideak ukatuta dauzkagu orain, baina lortzen badugu euskal estatua, eta euskal estatua refunktzionatzen baldin badu, naziotasun espainolaren arabera hegemonikoki, ba, euskaldunok biziko gara berdintxu, eta eukiko ditugu hizkuntza eskubideak, zapalduta, pixkat, ideia bat. Bigarrena, esaten du, hiru naziotako estatua. Baina kontuan izan behar dugu, hiru naziotako estatua egiten badugu, nazioietako bat hegemonikoa izango dela. Ez dago orekarik inun. Ez dago nazio orekarik, salbuespenen bat kenduta, estatu baten barruan. Orduan, egia da, noski, progresiboa izango dela hau. Eta, de hecho, euskal bidean, esaten du, adibidez lurraldetasunaren kohesioa, ba, lurralde bakoitzak bere ritmo jarraitzea eta bar esaten dut, orduan progresiboa izango dela, baina ez dugu esaten igual ea hegemonia nazionale horiek nola kudeatuko ditugun. Edo progresibotasun hori nolakoa izango da espainol, frantses eta euskaldunen arteko gatazka horretan. Ez? Lurraldea hitz egiten dugu, progresiboa izango dela, baina kulturaz eta naziotasun hortaz, ez. Esaten du adibidez, euskal herritar gehienak eroso sentituko diren euskal estatu bat. Baina zein sentituko da eroso eta zein arrotz, ez? Adiz, Freddy Paiaren esaldi bat ekarri dut. Alakoetan, esaten du kuadrilla batean baldin badaude espainolez eta euskaldunak eta gaztelera hitz egiten dutenak. Alakoetan esaten du, euskaldunak hizkuntza galtzen du edukazioa baino lehen, ez? Hirugarrena, nazio arazoa ez badugu problematizatzen euskalbidearen formulazio horretan, noren alde egiten du, de facto, inertzia historiko horrek? Bueno, egiten du, nazio indartxuen alde. Hori zen pixka tekarne noen beste ausnarketa bat, ez? Eta orduan igual, garbi formulatu beharko genukena da, euskararena, hizkuntzarena, dala gure nazio arazo espezifiko bat, eta igual euskarari nazio hizkuntzaren balio bat eman martza, iola, eta bar. Gero besteago da, nola formulatzen dugu, nola saltzen dugu. Zer dago borondatearen atzean? Bueno, ba, borondatearen atzean, ze borondatea gora, borondatea bera, baina borondatearen nazionala da. Borondatearen atzean motivazio eta identitate nazionala gaude, borondatea ez da abstrakzio bat, ezin dugu abstrakzio bat egin. Eske askotan ibiltzen zait, borondatea erabiltzen dugu la fetitxe bezala, ba, borondatea, baina borondate horren atzean zer dago? Ba, identitate bat, motivazio batzuk, identitate izan daitekeela genero, ekonomia, baina nazionala ere bai. Orduan, igual gaurko abertzaleon zeregina izango da, bide honetan sartu nahi dugunez gero, konkretatzea, ez? Zer dugu? Zer nahi dugu lortu? Eta azkena, ez azkena horrekoa, euskarari nazio estatu esamatea baztertzaia da, zeren beti esaten dugu, eske sujetoa kendu egiten du euskarak, ba nik esan nuen hemen, igual euskarak batu egiten duela, eta de hecho, 50-60an etak sortzen duen diskurso eta mugimenduak lortzen duena da, sektore pila bat implikatzea euskararen aldeko mugimenduan, ikastoletan, gauzkoletan, ez? Eta, de hecho, euskaldun ziren asko erakarri ditu. Eta bertzaletu dira, igual hizkuntzen esker. Orduan, baztertzailea
segun nola ulertzen dugun, inkluyentea ere, bada, hizkuntzak inkluyenteak eta batutzaileak dira, ez. Eta azkenik orduan, ez genuke hori igual guzti esplizituki formulatu behar? Ez genuke ikusi behar ea nola formulatzen den egun hori, eta jaket, ba, Tolosan gaudenez, eta zoritxarrez eduela gutxekun zehigunez, Inazio Agirreren ideia bat irakurri helen, eta esatzen du, Euskal Herria euskalduntzeko eta hezkuntza gatazka gainditzeko proposamena egin behar da, ez da? Eta estatuarekin lotzen du. Eta esatzen du, proposamena horrek ekarri behar duena da, euskeraren erabilera publikoak espainolena eta frantsesarena berkokatzea. Bat gaunditzen bada, bestea gutxitu behar du. Eta berak Euskal Estatua horretarako aipatzen zuen. Vale? Eta ordan bukatzeko bere gogoeta bat esaten duenean, asimilazio horren injustizia gainditzeko, ari da espainolen eta frantsesen asimilazio eta homogenezazio kulturalaz Euskal Herrian, orain alderantzizko bidea egin behar dugu. Eta esaten du, Euskal Estatuak euskaren erabilera bere lurraldean berrezartzea lortu beharko luke. Ez? Hori da berak pixkat hortarako nahi duelako Euskal Estatu. Eta bukatzeko, ba hori, Euskal Estatu propioa berera ikitzeko, ba euskarak behar dituen ofizialtasuna eta politikak izan beharko lituzke. Eta listo. Txene, jarriko izu zure. Bueno, bai. Ni jarraituko dut neurri handi batean aurretik esan denarekin eta hasi baino lehenago ba eskartu behar diogu Iratzar Fundazioari halako aukerak ematearren eta halako gaiak edo halako gaiei buruz gogo eta egitearren ez delako izaten normala eta askotan egunerokotasunean galduta edo erdi galduta ibiltzen gara eta gaur egun askotan aipatzen dugu Euskal Estatua, baina apur bat modu mekanikoan egiten dugu eta zerbait pentsatu beharko genuke benetan Euskal Herrian arazo bat badugulako eta hori aurretik esan da, ez? Begira zerekin egiten dugun amets Euskal Herrian. Amets bakarra da. Guk Euskal Herri euskaldun batekin egiten dugu amets, baina badaude Euskal Herri espainiar batekin amets egiten dutenak eta badaude Euskal Herri frantses batekin amets egiten dutenak eta denok bizi gara hemen. Orduan, zelan konpontzen dugu hau dena? Nik nahiko nuke orain hitz egiten dudanean eta ba zerbait gogoetaren bat edo galderaren bat edo ba plazaratzen dudanean edo mai gaineratzen dudanean ez pentsatzea bakarrik eta ariketa hori egin beharko genuke, ez? Ez pentsatzea bakarrik Euskal Estatua lortu egingo dugula edo badugula, baizik eta Euskal Estatuak bere bidea egin behar duela eta orduan Euskal Estatua eraiki egin behar dela eta pausu batzuk behar direla eta gaur eguneko egoeran eta proposatzen den bidea kontuan hartuta jendea konbentzitu behar dugula Euskal Estatu horretara, fase horretara heltzeko. Jendea konbentzitu behar dugu. Hori da nire ustez puntu importantea eta kontuan hartu behar dugu orduan, kontuan hartu behar dugu hurrengoa. Euskal Herrian ez dagoela inon nazio identitate monolitikorik. Orain datu batzuk aterako ditut, ez erreparatu gehiegi ea nondik altuak edo txikiak edo diren, 2006koak hartu ditut Eusko Ikaskuntzak hartutakoak, nazio identitateari buruzkoak, baina berdin dio beste urte batekoak azaldu nahi dudanerako. Araba Bizkaia eta Gipuzkoan, ehuneko 57a batez ere Euskal Herritar sentitzen da, baina badago 109a batez ere espainiar sentitzen dena. Gero tartean badaude beste batzuk, eh? Baina interesatzen zait agerraraztea badaudela batzuk ia soilik Euskal Herritar sentitzen direnak eta batzuk ia soilik espainiar sentitzen direnak. Nafarroan badago 118a batez ere eta hau ez dago oso argi zer den, baina batez ere nafar sentitzen dena 110 bat batez ere Euskal Herritar sentitzen dena eta 105 bat batez ere espainiar sentitzen dena. Ez erreparatu gehiegi kopuruari, baizik eta datuari. Osea,
hori gertatzen dela. Eta Ipar Euskal Herrian, 43% batez ere frantziar sentitzen da, eta 17% batez ere Euskal Herritar sentitzen da. Ze ondorio ateratzen dugu hemendik? Ba, begiratzen baditugu eta hor badaude hasierako datuak 1982an, 83an hasten dira agertzen, eta gaur arte, Eusko Barometro eta alakoak batzuetan agertzen zaizkigu alako datuak. Niri zer interesatzen zait agerraraztea, beti ez dagoela inoiz egon daiteke joera bat, batez ere espainiarrak hegoaldean ba apur bat berantza doaz, hor etorkinen belaunaldia etorri zirenen belaunaldia apur bat agortzen den zera neurrian edo, baina pasatu dira 41 urte eta gehienez 1% edo jaitsi da. Orduan azpimarratu nahi dut gutxi, kopuru txikiak badira ere, beti dagoela Euskal Herritar sentitzen den multzo bat, Espainiar sentitzen den beste bat, eta Frantziar sentitzen den beste bat, eta estatu bat eraiki nahi dugu. Hor dago kontua, ez? Pentsatu dezagun orduan badugula Euskal Estatua. Lortu dugu Euskal Estatua. Euskal Estatu independentea nazio bakarra izan beharko litzateke, hori da galdera, eta aurretik ere aipatu da, ez? Nazio bakarra ulertu dezakegu orain arteko estatuek funtzionatu duten moduan nazio estatu izan da, ez? Hau da, naiz eta nazioan hitzak izan, nazio bati, nazio hegemoniko bati ematen zitzaion botere hori edo, ez? Eta hori zen benetako erreferentzia, ba, Espainian, Frantzian eta hori gertatzen da, ez? Orduan, pentsatu dezagun horretan guk, jakinda beti eta pentsatu dezagun ere, eraiki dugula 7 herrialdedun estatu bat, ez? Pentsatzekotan ja, ba, ondo pentsatu dezagun, lortu dugu hori eta orduan baditugu 3 multzo, 3 komunitate nahi baduzue, 3 nazio identitate, frantziarra, espainiarra eta euskal herritarra, eta nafarraz ez dugu hitz egiten. Nazio bakarra izan beharko litzateke Euskal Estatu hori. Nik uste dut ikuspuntu demokratiko batetik edo, orain galdetuko banizue, ba gehienok erantzungo genu, ez dugu berriro ba lengo akatzak eta errepikatu nahi, eta zera, modu demokratiko batean antolatu behar gara, gero agertzen da onintzaren galdera, eta onintzak esaten du, bai, baina euskera salbatu eta euskerari bidea egin nahi behar diogu, nazio eta estatu indartzu bat nahi dugu, eta orduan ja zalantzan hasiko ginateke, ba, igual nazio bakarra bai, nazio hegemonikoa bai, baina zelan lortzen dugu nazio hegemonikoa, ez? Ze, ni hitz egiten ari naiz, nazio identitatei buruz, hau da, zu zer sentitzen zara? Modula zaian galdetzen dizute, zer sentitzen zara? Espainiarra, frantziarra, euskal herritarra, eta zuke erantzuten duzu, ez? Orduan, gutxiengoan dagoen nazio identitateak, galdera izango litzateke, badu eskubiderik nazio identitate horri eusteko? Euskal Estatu batek onartu behar dio, lehen ikusi dugu, imaginatu dezagun ego Euskal Herrian lortu dugula Euskal Estatu bat eraikitzea, horre 1,8-9  soilik espainiarre sentitzen da, ez? Nazio identitate horri eusteko eskubidea badu, eta erantzuna baiezkoa bada, horrek zer esan nahi du, edo ze eskubide ekarriko luke horrek, hau da, Euskal Estatua nazioan hitza izan daitekela esaten badugu, ze eskubide ukiko luke nazio bakoitzak. Administrazioaren aldetik autonomia modukoak gertatu litezke. Hori benetan komplikatua da, Espainiarren multzoa kasu honetan ez dagoelako geografikoki leku batean kontzentratuta. Hizkuntzarena are komplikatuagoa da, baina alde negatiboan behar bada ez, hau da, denok dakigu ego Euskal Herrian
denok egiten dugu eta ondo dakigu gaztelania, ez? Orduan, ze eskubide eman behar zaio aurretik onartu badugu nazio anitza izan nahi duen estatu baten alde egiten dugula, ez? Guk onartzen badugu, ez, guk ez dugu naziorik zapaldu nahi, guk ez dugu egin nahi Espainiak gurekin egin duena, orduan esaten dugu konforme, gure Euskal Estatuak ez du alakorik egingo, baina orduan gero aitortu behar dugu nazio horri eskubideren bat, ez? Eta nik imaginatzen dut, Euskal Estatu Euskaldun batek, pentsatu dezagun horrela eraiki dela, zerbait agindu beharko lioke Espainiar komunitateari, ez? Hemen zer gertatzen da azken batean, nazio identitateak oso lotuta daudela hildo politiko bati, ez? Nazionalismoei aurretik esan denez. Hau da, nazionalismoek, Espainiar nazionalismoak, Frantziar nazionalismoak, Euskal nazionalismoak modu eskutu edo agerikoago batean, baina azken batean bakoitzak badu bere proiektua, hegemoniko izateko bere alegina egin du eta hori, eta hor zentratzen da gure arteko borroka, ez? Badago nazio gatazkarik Euskal Herrian? Erantzuna izango litzateke, baietz. Baina Euskal Herriko nazio gatazka, eta hori da bere ezaugarrietako bat, Euskal Herriko nazio gatazka maila politikoan gertatzen da gehien bat. Hau ez da Irlanda, esate baterako. Hau ez da beste ez dakit, Ukraina edo beste gaur egungo beste leku bat, ez? Hemen ondo eta modu baketsu batez konpontzen gara denon artean, pentsatu liteke onintzak argudiatu duen hildotik edo, pentsatu liteke modu baketsu edo eroso horretan bizi garela euskaldunok amore ematen dugulako, hainbat eskubidetan edo, bueno, baina hori beste kontu bat izango litzateke. Ez kontua da, guk maila, hemengo nazio gatazka oso maila politikoan zentratuta dagoela. Ez dago enfrentamentu zuzenik gure artean, eta giro arloa bakarrik gaiztotzen da arlo politikoan. Egon nintzen, beti gogoratzen naiz, Barakaldon egon nintzen zoeko talde bati, entrevista bat egiten, ez? Eta, ja, zera, entrevista maieran, eta hori Barakaldon zen, ez? Han Periko Solabarria eta Bizida, eta orduan amaieran esaten zidan, jof, gu ezkera bertzaleko jendearekin oso ondo konpontzen gara, eta horre auzo mailan eta herrian gauzak egin behar direnean, eta herrikora sartzen gara, ez dago arazorik, arazo handiagoak daude PNV-koekin, ze horiek apur bat arroagoak dira, eta bueno, horrela esaten zuen, ez? Eta orduan esaten zuen, orain, diskusioan arlo politikoa edo agertzen bada, hor ja isildu behar gara, eta bagoaz, ze hor ja ez dago gure arteko elkar ulertzerik, ez? Hau da, guk dena eramaten dugu arlo politiko horretara, eta orduan zer gertatzen da, euskal nazionalismoak batez ere elikatu duela Espainia zapaltzailea dela, ez? Espainiatik datorren guztia Euskal Herriaren zako zapalketa ondorioa zapalketa dela, eta orduan Espainiarekin zera moztu egin behar dugu, ez? Espainiar nazionalismoak zer elikatu du? Ba, nazionalismoak oroar, eta ez Espainiar nazionalismoa, zatiketa dakarrela. Eta orduan kaltegarria dela, eta hobe dela, orain arte bezala, irautea, ez? Jarraitzea, eta Frantziar nazionalismoaren diskurso historikoa da berdintasunarena, denok gara berdinak, eta orduan bereizketarik ez dugu behar hori iraganeko zera, ez, esklusibismoak eta privilegioak direlako. Baina gatazka politikoa oztopo da nazio identitatea normal, modu normal batean garatzeko. Hor dago benetan gure arteko liskarrak hortik sortzen dira. Hori bada, alde batetik ona, bestetik txarra, ez? Alde batetik, eta neurri handi batean,
ona da. Berez, arlo politikoan sortzen diren liskarrak, eta hori askotan ikusten dugu, ba, bideragarriak direlako, ez? Eta aldiz, ba, Irlandan eta beste leku batzuetan, askoz komplikatuago ikusten dugu hor elkar ulertzea. Orduan, ikuspuntu horretatik, pentsatu dezakegu, ba, honek konponbidea badaukala, baina orain, eta horre ongo litzateke kontua, gogo eta egin behar dugu kontu horretaz. Ez hau da, nola konpondu hori, elkar ulertze horretara nola heldu, benetan nahi dugu nazio anitzeko estatu bat eraiki, edo nahi dugu nazio bakar bat eraiki, eta abar. Ez? Horregatik euskal estatu bat zenbat nazio. Neurri batean ere Unaik hasieran esan duen bezala, badugu euskal estatua, estatuari ematen badiogu bere nortasuna estatu modura, noski borondatean oinarritua izan behar da, eta borondate hori lurralde bati aplikatzen zaio. Orduan, pentsatu dezakegu, inklusiboa izan daitekela. Ez hau da, euskal estatu bat denontzako bakarra izan behar da. Edo izan beharko litzateke, estatua bera, administrazioa. Estatua egitura administratibo bezala borondatean oinarritua izan beharko litzateke eta denontzako balio beharko luke. Hau da, nola erabakitzen dugu orduan hori dena? Ba, badago tresna bat eta da autodeterminazio kolektiboa. Ez, hau da, denok Euskal Herrian momentu batean edo dena dela, ez? Gure borondatez erabakitzen dugu ze nolako egitura administratiboa eman nahi diogun gure lurraldetzat jo dugun Euskal Herri horri, ez? Orduan autodeterminazio kolektibo horrek ekarriko luke modu inklusibo batean denok jarraituko genukela Euskal Herrian bizitzen eta denok osatuko genukela euskal estatu bat. Orain, badago beste zutabe bat eta da euskal nazioarena. Hemen ja bakarrik argiago ipintzeko eta fijatuko naiz bakarrik euskal nazioan. Pentsatu dezakegu amaitu behar dugu nazioekin eta hori izan daiteke beste konponbide bat, ez? Zentratu gaitezen arlo administratiboan, elkarbizitzan eta abar eta utzi ditzagun alde batera ba nazioa eta nazioak berak ekartzen dituen arazoak eta trabak eta abar, ez? Euskal nazioa ere borondatean oinarritu behar da, edo ez, modu esentzial batean ere lehen aipatu den bezala, behar bada ez, baina pentsatu dezagun euskal nazioa ere borondatean oinarritzen dugula. Hau da, nor da euskal herritarra edo zer sentitzen zara zu? Espainiar, euskal herritar, argentinarra, ni Argentinan bizi naiz, diasporan, zer sentitzen zara? Euskal herritarra. Hori gaur eguneko ikuspuntutik pentsatu ezina da. Ez? Zu Argentinan bizi zara, argentinarra zara. Baina nire gurasoak eta niri asko gustatzen zaite Euskal Herria eta berdin dio, zu Argentina zara. Ez? Eta txino batek esaten badigu, niri Euskal Herria pila bat gustatzen zait eta ni Euskal herritarra sentitzen naiz. Ba ez diogu kasurik egiten. Ez dugu pentsatzen pertsona hori euskal herritarra, euskal identitatea atxikitu dezakenik, ez? Orduan, euskal nazioa bilatzen ari gara irtenbideak, ez? Euskal nazioa, naziotasuna ere modu esentzial batean izan gabe borondatean ere oinarritu daiteke edo liteke eta izango litzateke hau bai egokituta pertsonari, ez lurraldeari. Hau da, ezin izango genuke esan, Euskal Herrian bizi gara eta denok gara euskal herritar. Ez? Borondatean oinarritzen badugu nazioaren zutabe hori, askatasuna ematen diogu jendeari, ni espainiarra, ni frantziarra, edo ni, ez dakit, magrebiarra sentitzen naiz edo nahi duzuen, ez? Eta hau bai izango litzateke erabaki esklusibo bat. Inorken hau behartu behar euskal herritar eta espainiar sentitzera, ez? Beste hori administrazioarena beste zutabe batetik
doalako, eta orduan ni sentitzen naiz euskal herritarra eta kito eta puntu. Bai, eta horrek gero pentsatu beharko genuke ea horrek eskubiderik dakarren eta bestelakorik, ez? Baina izango litzateke erabaki pertsonal bat, eta erabaki pertsonal horretarako autodeterminazio pertsonala izango litzateke tresna, ez? Nik honekin amaitu nahi dut, hau da, batez ere eta holan laburtuta edo gogoetarako galdera modura edo pentsatu beharko genuke alde batetik hasieran esan dudana. Euskal Estatua bai, baina Euskal Estatua eraiki egin behar da. Eta gaur egungo bidea da jendea konbentzitzearena, bilatzen ari garelako autodeterminazio kolektibo bat. Eta hor, egun batean erreferendum bat edo planteatzen bada, jendea Euskal Estatuaren alde egon behar da. Lortu beharko genuke Euskal Estatuaren alde egotea, orduan nola konbentzitzen dugu jendea. Orain arte Euskal Nazionalismoak ez beti, eta ez neurri guztietan, edo ez arlo guztietan esan nahi dut. Euskal Nazionalismoak, eta hori da orain arteko nazionalismoen akatze intrinsekoetako bat, ez? Ba ez dira bat ere, ez dakite, erakargarriak edo abegikorrak edo beste entzat, beste identitate entzat, ez, izaten dira nahiko esklusibistak eta batez ere pentsatzen ari direlako nazio estatuan. Ez. Orduan, hor dago benetako erronka bat, Euskal Estatua batez ere eraiki egin behar dugula, eta gero bide horretan pentsatu behar dugula zenbat identitate, eta jakinik, horrek arazoak sortzen dituela hizkuntzekin, komunitateekin, nazio identitateak sortuko lituzken komunitateekin, nola konpondu hori dena. Eta nik uste dut, ez dute esan nahi ora gertzen dena horrela izan behar denik, batez ere nahiko komplikatu ikusten dudalako hori zera martxan ipintzea edo, baina bai, hortik edo halako eskema batetik abiatu beharko genukela eztabaida eta gogoeta. Eta hori da dena, eskerrik asko. Eskerrik asko. Mila esker hiruei. Ja behin adituen hausnarketa entzun da gero, orain zuei dagokizue txanda, hausnarketari, zalantzai, galderari balin daukazue. Oso argi azaldu zuen seinale. Bai. Zalantzak baino ez ditugu atera. Eta orduan nazioa,
zera zenean direla, ez dakigu zen, gero lortzeko, ez dakigu zen olako zenua, marxismoa, balioa garri da, eta esan edo, galdera ere, eta ben historia begiratzen bat dikago, teoriko gehienak azkenean, marxistak izan dinera, gehienak edo, esango, bukatu dira, edo alkarte Espainiara komunista, edo beste alkartita, edo, bueno, azkeneko zan, edo izetan bukatzen dut, baina, bueno, esan du, balioa garri da, teoriko ki, marxismoa, herri txiki bat entzat, denementzia nortzeko. Nik uste, galdera du ahora planteatuta, baliagarria da, ze, politika zari gara, ze, askotan horretan du, hemen zientzia zari gara da, ez? Eta batez ere, gai politiko eta zari gara. Bai, bai, ez? Hori da, galdera egokia planteatzeko modu hori da, ia baliagarria da, zertarako, bose, helburu politiko konkretu batzuk lortzeko, ez da? Eta, konkretuki, marxismoak, abertzaletasunarekin, hori, bueno, etak egin zuen, berez ordura arte ura eta olioa bezala ziren horiek elkartu egin zituen, formulazio hori asmatu egin zuen, bueno, asmatu, batez ere begiratu zuen beste askapen mugimendu batzuetara, baina hemen Euskal Herrian komunismo eta abertzaletasuna erabat batera ezinak ziren, bi gauza ziren, eta etak batu egin zituen. Zergatik, ba, eraginkorra izan nahi zuelako. Ze arrazoi zegoen, osor, ba, zegoelako jente asko, batez ere Espainiatik Euskal Herriera lanera etorritako jente asko, eta horreri nola baite sujetu askatzailean sartzeko formulazio bat eman marxitzaileen, ezta? Eta hori marxismoak eman zien, batez ere langile klasearen kontorekin. Beraz, oso positibo izan zen. Horrek, irnogeita hamargarren hamarkadan izugarrizko emaitzak eman zituen. Osa, eman zituen emaitzak izan ziren, sujetu askatzailearen nolabaiteko hegemonia, modan dago nitzori, nolabaiteko hegemonia eman zion. Nolabaiteko izugarrizko indarra eman zion. Zergatik, ba, jende asko ere identifikatzen zelako langile klasearekin. Hor beti, politika subjetibitatea da importantea. Identifikatzen zela langile klase balida, klasifikazio hori ontzat ematen zu jende asko. Beraz, gaur egun adibidez pasatzen da. Langile klasekoa esaten dugun persona batek, igual eskuindar partido bat mozkatzen du, ezta? Beraz, gaur egun klase kontzeptuak igual ez du horren beste erakartzen. Beraz, ez da horren erabilgarria. Bai, hirurogeigarren hamarkadan pil-pilean zeuden marxismoaren teoriak eta baliagarria izan zen zertarako. Sujetu askatzailea Euskal Herrian independentista edo artikulatzeko, bai? Zagite. Nik gaineratu nahiko nuke, baietz, unek esan duen guztia oso baliagarria izan dela, aipatu dituen arrazoiengatik, ez? Eta, baina marxismoa berez, marxismoak ezagutu ditu nazio zapalketaren aldekoak, eta aldiz Euskal Herrian, halako mugimendu bat sortzeko gai izan zirenak, ez? Eta sortu dira Txinan, eta beste leku batzuetan, eta beste balio bat izan dute. Eta nik uste dut hor dagoela batez ere gaur egun, zera ez erantzuna, gaur egun ez da inbaliagarria, hain zuzen ere gizartea aldatu delako, eta baina desde luego bere momentuan eragin handikoa eta guretzat behintzat oso probetxu garria izan zen. Interes gara ditu zait, guztion, iruron... Carmele, ez du. Zeinak, ez zaldu inakepa? Ez zaldu inakepa. Esaten hasi naiz interes gara ditu zain hala, zuen iruron ekarpena, eta, bueno, bani autoafirmazio batekin hasi du naiz. Nire izi guztia borrokatzen adina Euskararen herria irabazteko. Hori da, bueno, hori da, horrekin hasi nahi dut, eta egia da horretan bueno, ari garrera esni bakarri, baizik, bueno, uste herri honetan, ba, eta egin zuen ekarpenik oberenetako bat, beste guztien artean hori izan zen, euskarari, ba, euskara modernizatzea eta euskara ekartzea, eta etorkizun batean ere, ba, nik uste dut, euskarari gabeko herririk ezin dugula, bueno, nik ez dut amesten nintzen, ez dut amesten.
Baino kezka handiak ere baditute gaurko egunean, ez? Ba, zalantzan ere jartzen ari delako etengabe, ez? Ta badakigu ba hor badaudela jarrera interesatu batzuak ere bai, ba honintza berak ere oso garbi izan duena, osea, aurreko hamarkadak eta geroztik nolabaitik geroko hamarkadak ba ikusten ari gara ba ze gain bera ematen ari den, ez? Eta euskararen eta gainera kuestionatzen ari gara etengabe eta azken bolada honetan ere ba gu geuk ere beti presente uki balin baditugu ba lau hanka hoiek, ez, independentzia, sozialismoa, bueno, feminismoa gero sartu genuen, baina euskararena hasieratik gero horren garapenik ez dugu egiten. Ez dakigu gero hori horrela izan behar duen, horrela egingo dugu, ez dugu esaten. Eta azkeneko adierazpenetan ere horrela esaten ari gara, baina gero ez dugu adierazten edo garatzen zer nolako estatuarik nahi dugu, euskalduna izan behar duen, edo zer izan behar duen. Da hemen ere zenbait ideia batzu bota dira baita ere, ez ba. Eta gero nik behintzat hainbat batzarretan, gure batzarretan ere, entzun dut eta honeintzak ere adirazi du eta nik hori ere berriz ere ekarri nahi dut egon ere, ona, ez? Badago tendentzia bat esaten dena, ba, euskarak batu baino gehiago banandu egiten gaitu. Eta niretzako da, entzuten ari naizen hankasartzerik haundienetako bat. Hori horrela adirazte eta hori horrela esatzea. Euskarak beti batu gaitu eta batuko gaitu, ez? Eta, bueno, nik hasiera ere horrela eman dut, euskararen herria, ni horik borrokatu da eta borrokatuko da. Orduan gaur egun hori entzutea niri izugarrizko mina egiten dit. Eta hemen espalin badiogu prozesuari berriz ere heltzen, baino berreuskalduntze prozesua berriz ere abiatu egin behar da. Berreuskalduntze prozesua nahi balin badugu etorkizuna euskaraz eraiki. Eta gaurko ba jarrera epelak tendentziosoak eta gainea arriskutsuak eta etsaia ari da gainea izugarrizko lan ez dakit nola lan alrebes bat egiten eta desideologizazio ikeragarri bat ematen, ez, ari da, ez? Ba hor elebitasunaren kontzeptuak eta sartzen normalizazioa, badirudi normalizazio handi batean gaudela gezurra denean eta badakigulako ba bi hizkuntzak talka egiten dutenean beti bat menpeko izango dela eta euskarak horrela jarraituko du. Beraz, ikusten ari naiz azken aldi honetan gauza desberdinak ematen ari direla, egiten ari direla eta ez daukagula guk ere oso garbi bide hori nola egin behar dugu. Ez daukagu garbi eta orduan ba, bidezidor ikaragarri bilatzen ari gara, baina euskal komunitateari begira baino erdal komunitatea nola informatzen dugun edo nola kontsolatzen dugun, ez? Eta euskal komunitatea oso baztertuta daukagu. Hori da nik bentsat daukadan sentimentua eta ikusten daizena, ez? Orduan ikusten dut argitu behar ditugula gauzak, baina euskaratik eta euskaraz, ez? Nik uste bentsat hori dala nire ikuspegia eta nire, hori da nire sentimentua. Ni erabata nago. Nik hor azpimarratuko nuke esan dituzun gauzetan hori. Ez badugu esaten ere esaten ari gerala. Ez esan edo, ez baitu gauzak formulatzen ez esatea ere esatea dela. Eta horren euskalbidean ez baitugu gauza batzu formulatzen naziotasunaren, euskalduntasunaren eta euskararen zeren daukagun gatazka politikoa niretzako da gatazka politikoa eta kulturala. Osea, guk daukagun gatazka politikoa eta hemen sufrituen guztia nire ustez oinarrien dago nazioen arteko gatazkan eta gatazka linguistikoa eta nik hizkuntza ez bakarrik eske hizkuntza da, ez hizkuntza ulertuta naziotasun bizitzeko modu identitate maila eta bar eta hor gatazka politikoa nire ustez sortiatu orduan ez badugu euskalbidean proposamen horretan esplizituki jartzen ari gera ere esaten zerbait. Ez badugu formulatzen esplizituki, da ez dugulako interesa hor jartzen, beste gauz eraginkortasunen izenean, bagian, erdalerrietako herritar horiek nahi ditugulako erakarri, ni ados nago noski, saiatu behar gara lalik eta jende gehien erakartzen prozesu independentista bedara, noski,
Osea, saiatu behar gara lalik eta motivazio gehien erakartzen, erabat ados nago. Eta autodeterminazioen egunerako lortu behar degula erakargarri suertatzea, ba, bai. Baina ez badugu formulatzen esplizituki euskal gatazka eta nazio gatazka eta hizkuntza gatazka da, ere esaten ari gara lazerbait. Eta orduan esan hori esplizituki formulatzenen garrantzian ere ustez. Ez, ni ados ez nago, eh? Ez nahi dut, eta ados ez egoteak ez du esan nahi euskararen kontrakoa, nahi zen nik usteetara, simplifikatuz, telebitzaldian, saiatu nahi zazpimarratzen, batez ere, guk eta orain daukagun marko kontzeptuala, eta orain hitz egiten aritu geran aurreritziak, eta guzti horiek dira nazionalismoak emandakoak. Hemen mundua irudikatzen dugu nazioetan banaturik egongo balitz moduan. Horren arabera, nazio bat, beste nazio baten kontra irudikatzen dugu. Nik neurri batean hori da ukatzen, saiatzen, harin naizena, eta bai eraginkortasunaren izenean. Ba bai ez eraginkortasuna ez da hori begira, eraginkortasuna euskerak ere bizi iraun alde zan. Zemen ematen du, euskeraren aldeko postura, euskeraren aldekoenak dirala, nazionalismoak eman ditun erramienta horiek muturreraino eramaten dituztenak. Eta nire ustez, momentu hauetan, euskara berari ere kalte egiten ari zaio alde hortatikan. Orduan, ez dakit, nik uste dut euskaren kontuarekin, abertzaletasunarekin, independentismoarekin, ari gerala hor buelta eta buelta eta buelta, eta pareta bat ikusten degula, hor ez dakit, zukitzein duzu, eta momentu honetan abertzaletasunak ematen dizkun eskemekin desesperaziora, baz? Zirtearik ez dauka, ez dauka irtearik. Ez dugu sekula lortuko Euskal Herrian momentu honetan denak euskaldunak izatea, denak euskal naziokoak sentitzea, ez dugu lortuko, beraz, estrategia aldatu beharko dugu. Estrategia, eta hori euskaren kontra dihoa, ez, ba ez da izango egun marabiloso hori independentzia lortuko eguna, eta denak euskaldunak izango direna, baina beste bide batzutatik behar bada politika joango gera, baina lortuko dugu euskera hegemonikoa izatea estatu etorkizuneko estatu euskal estatuan lortuko dugu jendarte justo bat eraikitzea etorkizuneko Euskal Herrian, baina ez eskema ba esentzialista horiekin neurri batean eta bertzaletasuna momentu honetan ikusten dut oztopoa dela ez bakarrik independentziarako baita ere euskeraren bizirauterako ez dakit eske esan barruz, askotan iruditzen zait gai hauetan espaldimaz espizutuki esaten euskaren alde zaudela, edo espaldimazu euskaren kontrako zat hartzen dala. Asik ez nago zurekin aduz. Nik uste dute irurogei eta irurogei tamarreko amarkadetan euskarak mesede egiten ziola eta euskararen alde egiteak mesede egiten ziola euskal nazionalismoari eta alderantziz ere bai ez orduan euskal nazionalismoak abertzaletasunak ez zeukan bat ere problemarik, arazori, esateko ba, euskararen alde eta abertzaldeak eurak ziren euskara ba, irakasten eta bultzatzen ari zirenak eta hori. Azken batean, hildo berean zihoazelako ez. Gaur egungo eztabaida gehiago doa hor banatze bat datorrelako, baina nire ustez txartu ulertzen da, pentsatzen bada, hori euskararen kaltea doala. Hori, nik uste dut hor, bi gauza gaudela, ez? Hau da, abertzaletasuna da euskararen euskarri bakarra. Edo euskal estatua da euskara bizirauteko tresna bakarra, hor zalantza gehiago egon daiteke, eta eztabaida gehiago egon daiteke ba, esaten delako, ez estatua ze beharrezkoa den eta hori, baina beste alde batetik kontuan hartu behar dugu nazio identitateen arazoa eta hori den orduan euskaragun herri bat edo estatu bat eraiki nahi dugu, ba, pentsatu dezakegu baietz, zergaitik ez, orain, politikoki hala formulatu behar da, eta esan behar da guk hori bakarrik nahi dugu eta ez dugu nahi Euskal Herrian gaztelera zitze egite eta bat, hori beste kontu bada eta nik uste dut gaurko abertzaletasunak askoz kontu handiagoa ipintzen duela. Eta gero badago bigarren osagai bat oso importantea gaur egun nire ustez giltzarri izan behar dena, ez eta da
Bale, 60-70ko hamarkadetan abertzaletasuna izan da euskararen aldeko mugimenduaren bultzatzaile eta euskarri eta da. Orain zalantza dago abertzaletasun politikoan zalantza dago horretan. Horrek zer esan nahi du? Alde politikotik espazaio eusten euskarari ez dagoela irtenbiderik edo non daude euskararen aldeko mugimendu sozialak, herritarrak eta bat. Azken batean hemen, eta askotan hemen aipatu da, hau hegemonia kontua da. Eta beste modu batera esan da, gehien zirikatzen duena, edo duenak, horrek zerbait irabazten du. Horrek sari bat daukabe, ez? Horre eta hori ikusten dugu politikan, eta umeen borroketan, liskarretan, eta abar, ez? Hor, zirikatzen ibiltzeak eta etengabe euskarari bultzada eman behar zaio eta bar, horrek saria dakar, baina horrek lan bat ere exigitzen digu eta orduan badaukagu lana euskal estatua eraikitzen, euskal estatu inklusibo bat eraikitzen eta bar, eta badaukagu lana ere ba, euskara bultzatzen, euskara hegemoniko bihurtu nahi izaten eta bar, baina lana bakar oso bitxia da, zera, onitzak aipatu du lehen. Lehenengo gatazka, lehenengo liskarra sortzen denean, lehenengo arazoa sortzen denean, 80ko hamarkadaren hasieran, ba, administrazioetan, batez ere Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, administrazioa martxan, azten da martxan ipintzen, ba, beste euskera zera, sistema bat eta abar, hor, ordura arte ez zegoen elementu bat agertzen da, eta dira euskeraren aldeko mugimenduak Arrasatetik eta hasi zirenak, ez? Orduan euskera defenda dezagun, salba dezagun, eta abar, herri mugimenduak ziren, ez? Zergatik sortzen dira, ba, momentu horretan, elementu berri bat agertu delako ego Euskal Herrian, eta da, ez dugula hain argi ikusten, euskera arlo politikotik, bide politikotik salbatuko dela, ez? Eta orduan, erantzun modura hori sortzen da. Hori denporarekin apur bat desaktibatu egin da, garrantzi, ez dakit edo, ohitu egin gara, nik ez dakit zer pasatu den, baina nik argi ikusten dut, euskararen aldeko lana egin behar bada, noski, ba, bide horretatik egin beharko litzatekeela, ez? Eta orduan, horretaz ere, ba, gogoeta sakona egin beharko genuke. Nik, ohar pare bat, nahi esan du, ematen du mundua nazioetan eta nazioestatutan banatuta dagoela eta elkarren kontra. Nazioetan banatuta dagoela eta elkarren kontra ari direla. Hombre, ba, nik uste dut, noski dagoela nazioetan banatuta eta nazioien artean botere gehi harramanak daudela, etengabeak, eta nazioen arteko lehia izan dela sorrera beratik gertatu den zerbait, etnien artean gertatu zen eta nazioen artean gertatzen da baita ere, botere harreman hori eta etengabea da botere harreman hori. Euskara hegemoniko izatea lortuko dugu Euskal Estatuan, baina pentsatu beharko dugu ze bide egingo dugun hortarako, nola. Zeret, nolako prozesua alako emaitza izango dugu. Orduan, ematen du Euskal Estatua fetitxe bihurtzen dugula, esan ez lortzen dugunean, egingo dugu orduan, hemen, la hostia. Igual, pentsatu beharko dugu prozesuari eman behar diogula ere garrantzia, zeren pertsonok ere, segun nolako prozesuak egiten ditugun, alako maitzak lortzen ditugu bizitzan, ezin duguna esan, itxengo dugu ezakin hor arte, ezakiz egunera arte, eta gero hor estatua gestionatuko ditugu gure kontra esan guztia, baina ikustet prozesuak ere garrantzitsua duela, garrantzia duela. Eta hoxe. Puntu txote, azkena esan dut, horrek klabe bat emateko, nik ustet, askotan, esaten dut, bueno, estatua, bai, hasi beharko gara orain dikan definitzen, nik uste dut, konstiente izan behar gerala, definitzen ari gerala, osea, zer nolako independentismoa, estatu nortzen danean, alako estatua izango da. Beraz, gaur egun independentismo barruan ere hegemonikoa dana, hau da, normalena dana, segurazki estatuak horrelako izango da. Baldin badago independentismo bat, euskaltzalea, sozialista,
gutxi gora bera, nabardura askokin hemen euskertiarra Euskal Herrian daukaguna, bai, estatu lortzen degunean horrelako zerbait izango da. Independentismoa zabaldu ala, balore horiek galtzen baldin baditu eta beste batzuk hartzen baditu, osea, estatua lortzen da momentuan, balore horien araberako estatu bat izango da. Beraz, estatu eraikitzen independentismo barruan ari gera momentu hauetan. Eta hor badaude borroka hegemoniko batzuk egon daitezke, igual orain ez direnak hain agerikoak, baina zabaltzen dihoan eurrian agerikoak izango direnak, eta horrean borroka hegemonikoak gode. Nork markatuko du, nork jarriko du neurria, normaltasuna, bai? Estatua lortzen da momentuan, independentismo horrek marraztuko du estatu sortu berri hori, bai? Hori, besterik ez. Pentsatzea nahiko ideia esatxe ez amazuela burun orduan. Beste talda bateko dutziko dugu, burren gerako. Amaitu horretik gogoratu informazio gehiago nahi dunak iratzar.eus web horrian izango duela eskuragarri eta sare sozialak astintzeko neguko unibertsitatea traola erabili dezakezuela. Euskin mila esker iratzar fundazioari jardunaldi hauek antolatu eta hausunak eta irikitzea gari. Mila esker guzti hori.